asko lurralde batzuetatik besteetara mugitzen dira. Elikagai eta klima epelagoen bila. Bidaia hauen migrazioa deitzen zaie. Bidaia egiten duten hegaztiei migratzaile esaten zaie. Hegazti migratzaileak plaiamuin ikusi ahal izan genituen eta baita ikastolan ere uso pasa garaian. Oraingo 3 hegaztiren informazioa azalduko dizuegu. Kanalaren informazioa emango dizuegu. Ni Axel naiz. Ni Arekin naiz. Ni Naroa naiz. Ni Xabier naiz. Ni Asier naiz. Eta ni Xuban naiz. Hegaztiaren euskal izena. Karbono. Izen zientifikoa Carbonis carbonis. Itxura edo ezaugarria. Aurrekaldea zuria du eta atzealdea arre kolorekoa. Burua gorria du. Buda gorria eta beltza du. Maskara moduko bat. Hegoak beltzak eta horiak ditu. Gazteek eta helduek luma berdintsuak dituzte. 12 eta 13 zentimetro artean neurtzen du. Hemendik baina. Eta 14 eta 19 gramo artean pixatu dezake. Mokoa bere janariari egokitutakoa du. Konikoa eta zorrotza. Hegoak oso bereizgarriak ditu. Nahiz eta hegan edo geldirik egon. Buztana beltza du. Bizilekua basoertzeetan, sasietan, larretan, parketan, lorategietan, baratzetan eta orokorrean belarra duen edozein lekuetan bertan galdua hasten delako. Elikaduren batez ere galdua belarra, hazia, ekilorea eta bariz elikatzen da. Ugalketa edo kumeak egitea. Gehienetan urtean biten ugaltzen da. Aldiro, 5 edo 6 arrautza erruten ditu. Horiek zuriak mantxa marbiekin dira eta 12 edo 13 egunez inkubatzen ditu. Bitxikeriak. Karnaba txoririk hoberena da kantatzen. Migratzailea da baina negua epela denean ez da lekuz aldatzen. Kaioletan hazten bada 8 edo 10 urtez bizi daiteke. Txontaren informazioa emango dizuegu. Ni Eñautu naiz. Ni Ekain naiz. Ni Janitz naiz. Ni Anes naiz. Ni Karolina naiz. Ni Alaia eta ni Jone naiz. Hegaztiaren euskal izena txonta. Izen zientifikoa Fringillocaleps da. Itxura edo ezaugarria. Modu arruntean txintxina deitzen zaio urola bailara. Pintxana Donosti inguruan. Txonta ere. Izen zientifikoa Fringillocaleps da. Paseriformearen familiakoa. Arra eta emea desberdinak dira. Arra gorputza gorrizka du eta buru urdina. Emea marroia eta grisa da. 15 zentimetro inguru neurtzen du hemendik honera eta moko zentroa du. Otsailean hasten dira kantatzen. Bizilekua. Udaberrian basoan bizi da eta neguan menditik jaisten da gure inguruan. Europa osoan, mendebaldeko Asian, ipar-mendebaldeko Afrikan eta Makaronesian topa dezake. Makaronesia Afrikatik gertu dagoen uharte multzo bat da. Hotzak hasten direnean menditik jende artera jaisten da eta inguruan aurkitu dezake. Desagertzeko arrisku txikia du. Elikadura edo jaten duena. Zereal eta haziak jaten ditu. Ugalketa edo kumea egitea. Apiriletik ekainera hido edo 6 arratza mantxa dituztenak jartzen ditu. Emeak bakarrik inkubatzen ditu 12 edo 15 egunetan zehar. Kumeak jaiotzen direnean, arrek eta emeek ematen diete jate.
jaio eta 15 egunetara egan ikasten dute. Migrazioa. Iraila eta urria bitartean migratzen dute, baina emeak bakarrik. Bitxikeria. Txori honek duen berezitasun bitxiena da arrain eta emearen arteko ate txiki bat dagoela. Biek dute moko lodia. Egan doazenean taldean hodeiaren forma osatzen dute. Kaixo, Usapalaren informazioa emango dizuegu. Ni Iraide naiz. Ni Olione. Ni Iker naiz. Ni Ani naiz. Ni Unaxu naiz. Ni Aimar naiz. Eta ni Naia naiz. Egatearen euskal izena Usapalaren bata. Izentzen ditukoa ez kultura. Itxura edo ezaugarriak. Kolumidade familikoa da usapala. Usapalak usoaren antza du, baina bidaiagoak dira. Bizkarra erre gorrizka du, sabelaldea zuria eta esatxa beltza. Hegoakarre kolorekoak ditu puntu beltzekin. Hegoak zabalduta 57 zentimetrotik 55 zentimetrotara neurtu dezake. Hemendik hona. Eta 95 gramotik 170 gramotara pisatzera iritsi daiteke. Bizilekua. Errusiako eskualdeetan eta Eskandinavian bizi ohi da. Afrikan ere topatu daiteke batzuetan. Elikadura erreiatzen duen. Ezkurra, belatxo txikiak eta basokoa txikiak jaten duen. Ugalketa edo kumeak egitea. Maiatzetik ekainera jartzen ditu arrautzak, eta bitarte horretan bizpahiru aldiz ugaltzen dira. Erruten duen bakoitzan 2 edo 3 arrautza jartzen ditu, eta arrautzak txuriak dira. Lurretik gertu egin ohi dute agia. Bitxikeria. Ohikoa ez izan arren, gure eskolako zuhaitz batean usapal bikote batek kabia egin du.